Lekitok 683 urte betetzen ditu. Arropa auzoko losa berria egiten hasi dira. Bihartik aurrera, hainbat ekintza Lekitoren urteurrena ospatzeko. Gazteentzako etxebizitza alokairurako diru laguntzak eskatzeko azken egunak. Zubiaren hasiera euri kontuekin eta asteburuan giro lehorra itzuliko da. Bi 2018ko azaroaren 3an, Lekitoko hiribilduak 683 urte beteko ditu. 1325. urtean Maria Díaz de Haro Bizkaiko andereak herriari fundazio karta eman baitzion. Itsasoa bertatik bertara izan da, Lekito itsasoaren inguruan kokatu zen eta arrantza mundutik bizi. Biztanleria Santa Maria Elizatik urre kokatzen zen. 1325an eguan elizia ez dugu pentsa behar dela gaur eguneko ikusten duguna. Haue 15. mende amaieran amaitzu zan eitzen. Lehen eguanen kontura ez dakiu gauza handirik, segurutik romaniko estilokua izango zan, behintzate ama Virginia bat badaukagu estilo horretakoa, antiguako ama. Arranegi kalien inguruan arrantzalien mundua kokatzen zen, eta dendari partian barriz artisauak eta merkatarizak. Fundazio kartia emon da urte gitxira gune bizak arresi bategaz inguratu ziren. Lekitoko Elizateak fundazio karta eskuratu zuenean, hau hiribildu bihurtu zen. Horrela hainbat onura juridiko, merkatal edota erlijioso eskuratu zituen. Karta honek gainera, herriko mugak ezarri zituen, inguruko Elizate eta Burdinolekin borroka sortuz. Fundazio kartiak herriko mugak sartziaz gain, beste gauza garrantzitsu bi zehazten dituz. Bata, privilegio batzuk emoten dituz, bertokuari eta bertora bizitzen etorriko zirinari, adibidez, hainbat mendatetan zergarik ordaindu ez biharra. Eta bigarren gauza garrantzitsua da, Logroñoko forua emoten dela. Hau izango da, herriak daukon lehen araudi idatzia, eta hau da, hain zuzen, artxibuan gordeten den dokumentu zaharrena. Esan bezala, 683. urteurrena ospatuko da, baina begirada guztiak 2025an jarrita daude. Lekitoko hiribilduak 700 urte beteko dituen unean. Arropan auzoan dagoen errepidean losa berria egiteko lanak hasi dira aste honetan. Oinezkoei lehentasuna ematea bilatuko da bidearen ezkerraldean egingo den espaloiarekin. Egun dagoen oinezkoen ibilbidea osatuz. Hori horrela, errepidea kale bihurtuko da eta oinezkoak bertatik igarotzea erraztuko da, bide segurtasuna ziurtatuz. Arropan auzoa, Ipaster eta Lekitoko udalerrien mugan dago, eta beraz, lanak bi herrien artean kudeatuko dira. Gainera, obrak iraun bitartean, errail bat itxita egongo da eta semaforoa jarriko da trafikoa bideratzeko. Lanek 4 hilabeteko iraupena izatea aurre ikusten da. Lekitoko hiribilduaren urteurrena ospatzeko, azaroaren 1 Laura bitartean hainbat ekintza egingo dira. Bihar bertan Lekito bizirik herri krosaren 11. edizioa ospatuko da. Udalak eta Amandarri triatloi taldeak, antolatutako lasterketan oraindik izena eman ez dutenek, bihar bertan egin ahalko dute lasterketa hasi aurretik. Umietan 3 kategori desberdin daukauz, izango zan lehenengoku HH3 lau da 5, horren probi hasiko zan 11:30, den bide dabe portutiziar 400 metro. Gero bigarren kategori jaumiena izango zan LH bat 2 da 3, horrepe bai portutiziar enbirko ben 1000 metro, da gero askan kategori jaumiena izango zan LH lau 5 da 6, da horreken bidabe kilometro eta erdi bebai portutiziar. Behin honek proba gamaitzuta gero, 12 launetan hasiko zan nagusi jena. Honeken bidabe 5 kilometro eta erdi, baina erritxik ziar.
Bestalde Zapatuan, eguerdiko 12etan, Lekitoko hiribilduaren urteurrena ospatzeko kanpaien jotzea, buru handiak eta itxaropena txistulari taldearen kalejira izango ditugu. Arratsaldean berriz, Kulturretxeko Azkue aretoan, Maria Diaz de Haro, Bizkaiko Anderea eta Lekitoko hiribilduaren sortzaile izan zenaren inguruko hitzaldia egongo da arratsaldeko 6etan. Eta Domekan, 3. urtez jarraian, goizeko 9:00 aurrera Bizkaia Kopa Trail lasterketa izango dugu herrian. Kirol jarduera ikusgarri honek, mendi martxa, traila, mountain bike eta txakur krosa batuko ditu. Aurten ere 18 eta 35 urte bitarteko gazteek etxe bizitza alokatzeko diru laguntzak jaso ahalko dituzte. Lekitoko udalak onartutako diru laguntza programa honen helburua, herriko gazteek arrazoizko prezioan etxe bizitzak errentan hartu ahal izatea da. Horrela, autonomia eta emantzipatzea lortzen laguntzeko. Aipatutako diru laguntzia jaso ahal izateko ezinbestekoa da etxe bizitzia Lekitoko udalerrian kokatuta egotia eta elkarbizitza unitateko kidietariko bat gutxienez Lekitxon erroldatuta egotia. Baldintzak betetzen dituzten etxe bizitzek, gehienez hilabeteko 100 euroko laguntza jaso ahalko dute. Eskaera epea azaroaren 16 arte mantenduko da zabalik. Informazio gehiago www.lekeitio.eusen. Ongi etorri gure elkartearen egoitza nagusira, OEA. Oin txiki existitzen da hartaburuak esan nahi du. Mendi oso aztertu dugu. Small Food. Migo, mendigaineko herriska batean bizi den yeti bat da. Naiz eta guztiek aurkakoa esan, bera konbentzituta dago benetan existitzen direla oin txikiak. Arrazoia ote du Migok. Señores, un tren de la MZA transportaba armas del ejército. El gobernador me ha exigido la detención inmediata de los autores del robo. Si no somos capaces... La sombra de la ley. 2 horas. 1921 Espainiak momentu nasi eta kaotikoa bizi du. Istilu eta krimen giro horretan, Aníbal Uriarte Bartzelonara bidali duten polizia bat da. Tren militar bat lapurtu dutenak atxilotzeko. Va a morir mucha gente inocente. Yo no me fío de los hombres que no tienen ideales. Tampoco te fíes de los que sí los tienen. Cold War. Filmak bikote baten harreman goraberatsua kontatzen du. Oso ezberdinak dira protagonista biak. Halere, 40 urteko maitasun istorioa biziko dute. Eguraldia Kitxo elkarteak babestuta. Zubiaren hasiera euri kontuekin eta asteburuan giro lehorra itzuliko da. Gaur, euria protagonista izan da urriko azken egunean. Goizean euri langarra izan dugu. Datozen orduetan euria etengabe egin dezake eta tarteka zaparrada mardulak botako ditu. Ostegunean giro aldakor eta nasi xamarra izango dugu. Goizean goiz zaparradek jarraipena izango dute. Arratsaldean baliteke zaparrada txiki batzuk ihes egitea eta gauean fronte berri batek euria ekarriko digu. Barikuan euri giroa. Goizez tarteka zaparrada mardulagoak botako ditu. Arratsaldean euria gero eta ahulago eta sakabanatuago egingo du, atertzeko joerarekin. Zapatuan giro lehorra baina estalia izango dugu, temperaturak gora egingo dute. Domekan, antzeko giroa, eguzki une gehiagorekin eta itsasoa asko zakartuko da 3-4 metroko olatuekin. Hurrengo astean, giro lehorrarekin jarraituko dugu.